Ni Estatu Batuetan bizi izan nintzen telesaila atera zenean, itzuli nintzen Euskal Herrira eta inguruko neskatila guztiak ikusten dituen kamiseta larrosa jantzita eta esaten nuen, baina hau zer da? Konstiente zara erreferente bihurtu zarela? Ba, kosta ite zait asko, eta etxean askotan esate datezua. Askotan kostatu ite zait eta egia da nik nire egunerokotasunean beste gauza batzuk ditu dela, udaran grabatzen dutela telesaila, baina gero nik dantza egiten dut, eta dantza ez da telesailaen mundua bezala, da pixkat antzerkitik ez prekarioagoa da. Orduan ni ohituta nago, igual jun, egin emanaldiak, etxera jun, ensaiatu, igual sarrerak ez dira saltzen, da beste mundu bat, eta derrepentizatu zonea, eta hemen daude fan pila bat, eta jendeak bialtzeizkit mezu batzuk, esate da, ama, nien naiz konstiente. Edo, zure batik futbolan hasi naiz, edo gauza horiek, eta orduan gurasoei esaten diet ez dizu, eske, bai, baina konturatu zaitez ja. Orduan, batzutan ardura handia sentitzen dut, eta batzutan agoiatu izan naiz, esaten, edo zer gauza esaten dutela, edo ez dakit, elkarrizketa batean edo hanka sartzen dut, eta jaume guztia daude hor, hola, behiratzen. Baina, uste ahotsa ematen didatela eta garrantzitsua dela. Behintzat, euskarazko telesailak gutxi daude, eta hortarako ahotsa bain badaukat, ni pozik. Elkarrizketaren baten irakurri dizut oso lotxatia zarela, baina inflexio puntu bat egon zela zure bizitzan, aurresku batekin izan daiteke kontatu hori. Nera amak esan zuen behin hori, eta ja. Hor geratu da. Bai, ni izan naiz beti oso lotxatia etxetik kanpo. Etxean nintzen una mariloka, esaten. Beti, bostan nahi arreba geha, orduan bat musikaria da, ni dantzaria, besteak paiaso batu dira, orduan beti etxean neukan konfort zona hori eta gurasoek eman didatena beti antzerkiak egiten eskulanak, artistiko munduan. Baina gero hortik ateratzen nintzen eta oso lotxatian nintzen. Eta dantzarekin egia da pixkanaka, emanalditan parte hartu eta horrela, nintzala lotxa galtzen, baina beti azkeneko filan. Ni aurrea ez noa, eta atzamadi banago hobeto. Eta iritsi zen 12 urtekin Euskal Eskola Dantza taldean nenbilen, eta esan zuten agurra dantzatu bertzula pertsona batek. Eta ginen igual 50 piko. Eta ni hola, barra nola, eta esan zuten, zua kanpora da nila berronka botako diate, aber zein duten, eta zu dantzatzeko. Eukinun kriston dilema, ni baino zarragoak zeuden, oso ondo dantzatzen zutenak, eta matezian kriston paloa, pixkat igual postua kendu, edo ezakit, ni bakarrik egotea, zergatik bakarrik, eta amak azkenan animatu nindun, eta esan nun, bale, Konstituzio plazan dantzatu nun, eta dena bete eta aste nagusian, eta hori egin da gero, esan nun, uste kendu nula kriston pixua, gustatu ziren pila bat, eta hortik aurrean, etzako estenatokia da, adrenaliana ematen dit, baina etxean bezala sentitzen naiz, dakat kriston segurtasuna eta oso gustora gaude naiz. Zua nola daramazu fama? Orain hobeto. Uste orain ja badakidala nola gestionatu, psikologari esker, esan beharra daukat, baina hasieran oso gaizki eraman nuen, ez nekin oso ondo nola gestionatu, ez nuen espero, hasieran guk, grabatu genuen, baina ez da guazen bat, guazen esartzen direnek ja badakite zer dat, horren gutxi gora bera ez, edo badakizu nun dagon, zenbat umek ikusten duen, baina irabazi arte esaten nuen. Nik benetan esaten nuen, norbaitek ikusiko du? Ez dakitze, eta ni lagun esaten, mesedez, ostiraletan jarri, egin dugu lana, eta aber norbaitek ikusten duen. Hortikan, gero kalean gelditzera eta jendeak daukan fanatismo hori jasotzera, niretzako izan zen kriston txokea. Eta batez ere preestrenotan. Estreinalditan jaso genuen, hori zure etxean zaude, eta nik esaten tena beti. Hori, dantzan nabil, dena aztuta daka telesaia, eta batean urtarrian jutegea Bilbora, eta betetzen dana. Eta jendea dator, erdinegarrez, emozionatuta, gatzezea, esatezu nola gestionatzen dut hau. Gero etxea zoaz eta ama bronka botatzen, jarri logia sagena banzakize, orduan, bum, jeitsi itezea bapatean, eta nik hori izan zen bastante txokea, esan bezala, nabil gauza guzti hauetan, baina gero oso lotxatia naiz, kalean, ez gustatzen nota ematea, ez gustatzen jendeak asko behiratzea, oso urduri jartzen naiz. Eta orduan, izan zen bapatean, kriston buma.